Ez, baina igual denek ez dituzte irakurri elkarrizketak. Hori izan pixka bat, errealitatea eta fikzioa ilustratzeko, ez? Joan zan, Marco Polo, begireietako batean, uste dut India ingurura joan zan, ez da? Atera zen Veneziatik, eta urteak eta hilabeteak eta urteak egin zituen, eta bueltan, etxean, danik gertatu zaigun, ez? Joaten garenean, Rusiara joaten zarenean, bueltatzen zarenean zurrutzura, ez da? Eta zer ikusi dozu, ez da? Marco Polori antzerako zerbait galdetu zitzaion, edo hori izaten dute kronikek, ez da egite beridikoak, kasetaritza kronikak diren edo literaturakoak, eta han zer ikusi, eta ikusi dut horrelako animali bat, claro. Berak ezagutzen ez zuen animali bat, ez da? Baina basan horrako, ez da egit, gero esplikatzen zuen, baina esaten zuen, ezken nik ikusi, nola zen hori zuen, nik unikornio ikusi dut, rinozeroa ikusi zuen, edo horren badiko bat, ez da? Claro, nola esplikatu, ez dakizu rinozero bat zer da, baina badakazu oihartzun pasibo bat zure intelektuan, ez, eta badakizu literaturan unikornioari buruz idatzi dela, eta zuk irakurri dozu, eta historia horrek durunditasun bat egiten dizu belarrian, ez, eta harrik izaten du, jara bazan animali bat, lau hankakoa, eta baseukan holan adarra, eta unikornioa ikusi dut, ez da? Ezin zuen esan, errinozeroa ikusi zuenik, ez baitzekin errinozeroa deitzen zenik, eta etzekin zer zen errinozero bat, alegia bat, txarri moduko bat, baina adar batekin, eta etxean kontatzerakoan, literatura egin zuen, ez zuen kasetaritza egin. Ezta? Esan zuen, nik adar bakar ikusi dut, unikornio ikusi dut, eta ez zuen esan errinozeroa ikusi dut, ezta? Nik hemen unikornioa kontatu dut, ez dut kontatu errinozeroa. Horretara zetoren pizkak egin hori.